Azken hilabetetan lanbideko bulegoak kolapsatuta daude. Langabezia saria, diru sarrerak bermatzeko errenta edo informazio soia eskatzea, gero eta zailagoa da Txagorritxu eta San Martineko bulegoetan. Krisi garaiak Euskal Enplegu Zerbitzuan kudeaketak moteldu egin ditu, baina arazoa areagotu zen iazko abenduaren 13 aurrera. Orain arte, udalek bideratzen zuten diru sarrerak bermatzeko errenten gestioa lanbidek bere gain hartu zuenean. Arrez geroztik, egunero, bulego hauen aurrean sortzen diren jende ilarak amaigabeak dira. Diru laguntzak jasotzeko eskaeren ebazpenak hilabeteak daramatzate maigainean eta gero eta gehiago dira bizitzeko beharrezkoa egiten zaien laguntza hau jasotzeko zain dauden pertsonak. Egoera hau salatzeko asmoz, sindikatu gehienek eta giza eskubideen alde lan egiten duten elkarte batzuk giza eskubideen aldeko plataforma sortu zuten. Inigo Antepara plataformako kideak diru sarrerak bermatzeko errentaren transferentzia honen ondorioak azaldu dizkigu. Horren ondorioz, izugarrizko arazoak sortu dira, normalean oinarrizko errenta eskatzen du jendea, eskatzen du horrezatik, ez daukalako beste zerbait bizua ordaintzeko, bestelako gastuak, baina adibidez elikoa duela bai, ez? Eta, 6 hilabete hauetan, espedienteak kasu askotan kutxetan sartuta daude, guk esategu kajas durmien edo lo kutxetan daudela, eta hor jarraitze dute eta ez daku nahiz arte, ez? Jendea hona dator, jakiteraz gertatzen da beraien espedienteak eta batxutan ez dakite ez da espedientean on dago. Guk badakigu batzuk enpresa pribatu baten daudela, eta hain informazio pribatua izan da, enpresa pribatu baten egotea bai, ez da oso bidezkoa. Bitartean, lanbidek goizero bertaratzen den jendeari harrera egiteko metodo berria ezarri zuen, izan ere bi dira bideak. Batetik, telefono bidezko aurretiazko hitzordua eskatu, baina itxaron behar den denbora hilabetera luza daiteke. Bestetik, bulegoak goizero 9etan zabaltzen dituztenean, banatzen dituzten 75 zenbaki eskaz horietako bat hartzea da, baina horretarako jendea goizean goiz hurbildu behar da ilara egitera. Azken egunotan, goizeko 3etan joan diren goiztiarrak ere ikusi dira txanda gordetzen. Pentsatu daitekenaren kontra lanbideko langileak ere badira kaltetuak eta euren egoera latza eta deserosoa dela diote plataformakoek. Babesik gabe, sinesgaitz eta eskuak lotuta daude. Eusko Jaurlaritzak bere gain hartu duen oinarrizko zerbitzuen funtzionamendu desegokia salatzeko, baina batez ere murrizketen aurka eta eskubide sozialen defentsan egiteko, Gasteizko eskubide sozialen aldeko plataforma hau gizakate hau moduko ekintzanitz antolatzen ari da.